Garrenaren ondoren dator, 16garrena, oso ondo. 16garren edizioa du aurtengoa On Zientziak. Elhuyarrek eta Donostia International Physics Centerrek antolatzen duten divulgaziozko bideo laburren lehiaketak. Eta gauza bitxi bat ari da gertatzen lehiaketa honekin. Denboraren poderioz geroz eta gazteago, indartsuago dauela eta urtetik urtera maila hobea dutela aurkezten diren lanek. Gaurko saioan ikusiko duzuenez. Has gaitezen! Giro ederrean, aurten ere tabakaleran bildu dira On Zientzia bideo lehiaketako parte hartzaileak, sari banaketa ekitaldi nagusian. Urteak pasa arren, hasierako helburuek berdinak izaten jarraitzen dute. Zientzia gizartera hurbiltzeko bideogintza eta divulgazioa uztartzea. Zorroztasuna eta originaltasuna izaten dira lanei eskatzen zaizkien ezaugarrietako bi. Eta ez dute lan makala izaten parte hartzaileek, hori guztia 5 minutu baino gutxiagoko bideoetan egin behar dute eta. Epaimahaikideak ere ordu luzez aritu dira bideo guztiak ikusten, aurten inoizko kopuru handiena. Eta ohiko kategorietan saritzen dituzten lanez gain, aurtengo lanen kalitatea aitortzeko aipamen berezi bat egitea erabaki dute. Halaxe da, epaimahaiak aipamen berezi bat egin nahi izan dio hausnarketa egiteko bidea ematen dion lan bati. Baina hau ez da berria, historian zehar kosmetiko edo bestelako... Edertasuna salmentan bideoa izan da. Eta orain goazen On Zientzia bideo lehiaketan gazte saria jasoko duen bideoa ezagutzera. Alegia 18 urtetik berakoek egindako bideorik onena. Epaimahaiaren hitzetan freskotasuna eta dinamismoa darion bideoa da, eta nabari da talde lanean primeran aritu direla. Mendia eta itsasoaren artean gauden eskola bat gara. Goiz asko emate ditugu Kantauriko kresadean usainpean, edo Uliako txorien doinupean. Horrek duen zorteaz gozatuz. Gure eguneroko handi bat hemen emate dugu. Patiotik itsasoa zein mendia ikusi dezakegu. Halako naturaz gozatze dugu, eta egunak igarotzen dira gozatuz bai, baina ardura batzuei dagokionez, bai ikasle zein irakasleek jolas garaian sortzen zen egoerarekin kezkatutak geratu ginen. Ez da soilik gure utzikeria eta higiene falta. Gure ingurunean edukitzen ari garen inpaktua ere kezkagarria da. Erne, ze gertatzen den orain? Europa osoan eta munduko leku askotan, kaiuek janaria bilatzen dute zabortegitan edo giza hondakinen bestiturri batzuetan. Gure patioan bezala, eta ondoren, aintziretan eta beste ezagune batzuetan hartzen dute atseden. Plastikoak botatzen ditugunean, litekena da horietako batzuk hegaztek ekosistema naturalera garraiatzean. Bertan mikroplastiko bezala izaki bizidun askoren barruan sartu eta orokorrean ekosistema horren galera gertatzea.
Baina uste duzute horrela geratuko dela? Ba ez, arazoaren aurrean martxan jarri gara. Kaioen elikadura eta bituak alderatzea baino iritsi gara. Eta itsasoa parez pare eduki arren, gure patio ordutegia barneatu eta hementxe hasten dute otordua. Fenomeno honi komentxalismoa deitzen zaio, interakzio biologiko bat, non espezie batek bestea baliatzen du onura batzuk eskuratzeko. Baina, benetan onurak direla kaioek gure jolas garaietatik eskuratzen dutena? Naiz eta erne egoten diren zelatan, gu klasera sartzeko zain txirrinaz geroztik datorrena ez da onura inondik inora. Gure hamaiketakoak ez dira kaioentzako elikagai aproposak. Kolore eta usain deigarriek atentzioa deitu eta beitatu egiten dira, baina ez dira benetan elikagai nutrienteak beraientzat. Hegaztiek zeregin garrantzitsua izan dezakete kutsatzaileen mugimenduan. Plastikoak eta beste hondakin batzuk, hala nola, begira eta egunak, zabortegi irekitan identziak izan daitezke. Eta ondoren, atxeden hartzen duten lekutan bota ditzakete. Hauek gainera, txikituak badaude, oso errez bihur daitezke mikroplastiko. Hau ikastea kontzientzia hartzea suposatu zuen eta orduantxe jabetu zenbaterainoko eragina zuen. Zerk eta gure jolas garaiak. Honetaz jabetzean, argi izan genuen gure ohiturak aldatu eta kontzientzia hartu zein sustatzea ezinbesteko lana zela. Guztion ardura, guztion lana, denuntzan mesede. Mendia eta itsasoaren artean gauden eskola bat gara. Goiz asko emate ditugu Kantauriko kresalean usainpean, edo Uliako txorien doinupean. Horrek duen zorteaz gozatu. Gure eguneroko handi bat hemen emate dugu, eta gure ondotik askok ere emango dute. Hortaz, zortea zaindu eta arduraz jardueta ezinbestekoa dugu. Gure ekintzek ingurunea kaltetu ez dezaten eta luzaroan hala izan dadin. Imagina ezazu animali bat 8 beso, 9 garun eta gainera bere gorputzaren kolorea nahi bezala alda dezakeena. Nola irudikatuko zenuke? Horrela? Edo agian horrela? Ba, utzidazu esaten animali hau benetan existitzen dela, eta ez du formaritako bakar bat ere. Gaur, olagarroi buruz hitz egingo dugu. Olagarroak aktore bikainak dira, ia ingurune guztietara adaptatu daitezke, baina nola lortu dezakete? Ba hau, beraien zelulei esker da. Olagarroak azalean milioika zelula bereizi ditu, kromatoforo izenez ezagutuak. Kromatoforo bakoitzak pigmentu bat darama, beste modu batera esan da kolore bat. Modu berean, kromatoforo bakoitza muskulu txiki batzuez inguratuta dago. Muskulu hauek kromatoforen tamaina kontrolatzen dute. Modu hontan, pigmentua handitu edo txikitu egiten da. Muskuluak zabalduz gero, kromatoforoa handitu eta pigmentua ikusgarriagoa izango da. Berriz, muskuluak uzkurtzen badira, kromatoforoa txikitu eta kolorea ikusezina izango da. Hau errazago ulertzeko, imaginatu 3 borobil hauek 3 kromatoforo desberdin direla. Ikusten dugun bezala, bakoitzak kolore bat du, gorria, urdina eta berdea. Muskuluak uzkurtzen diren momentuan, kolorea ia ez da ikusten. Berriz, muskuluak erlaxatzen direnean, kolorea ikusgarriago bihurtzen da. Hau, eskalandiago batean begiratzen badugu marrazketa tekstura izugarriak lor ditzakegu. Baina kromatoforoek ez dute bakarrik lan egiten, bi laguntzaile dituzte, hauek iridoforoak eta leukoforoak dira. Iridoforoak argia islatzen dute, eta kolore dizdiratsu edo metalikoak sortzen dituzte. DVD bati buelta ematen diozuenean bezala da, honek argi ezberdinak islatzen ditu. Angelu eta egituraren arabera, kolore jakin batzuk gain jartzen dira. Urdina, berdea, urre kolorea. Bestalde, beste batzuk hau hemenpe jarri eta ikustezinak bihurtzen dira.
Leukoforoek inguruko argia jasotzen dute, eta modu uniformean islatzen eta garraiatzen dute, tonu zuri edo neutroak sortuz. Horri esker, inguruan dauden beste koloreak dizdiratsuago edo naturalagoak ikusten dira, papel txuri baten antzera funtzionatzen duela esan genezake. Papel honen gainean sortzen dira irudi eta teksturak. Hau nolako harrigarria den erakusteko bideo bat erakutziko dizuet, zuek olagarroa aurkitzen saiatu beharko zarete. Baina nola kontrola ditzake animali batek milioika zulula mikrosegunduetan? Erantzuna, beraien nerbio sisteman dago. Olagarro batek gutxi gora bera 500 milioi neurona ditu, ia txakur baten berberak, baina neurona hauek modu ezberdinan banatzen dira. Animalia gehienetan neurona guztiak garunean aurkitzen dira. Olagarroetan berriz neuronen erdia baino gehiago beraien 8 besoen artean banatuta daude. Baina, itxaron, zer da neurona bat? Neurona, nerbio sistemako zelula bat da. Honek, seinale elektriko eta kimikoen bidez informazioa jaso, prozesatu eta transmititzen du. Adibidez, pertsona batek zerbait oso beroa aukitzen duenean, larruazaileko hartzaileak beroa detektatzen dute eta seinale bat bidaltzen dio neurona bati. Neurona horrek seinalea bulkada elektriko baten moduan transmititzen du garuneraino, beste neurona batzuetatik igaroz. Informazioa jasotzean garunak interpretatu eta ulertu egiten du. Hori beroa dago. Orain, neurona batzarren ulertuta, konturatu gaitezke zein harrigarria den beso bakoitzan 1000 neurona baino gehiago izatea. Olagarro bakar batek barnean 8 pertsona desberdin izango balitu bezala da. Eta ez hori bakarrik, beso bakoitzan 100 bentosa baino gehiago ditu. Bentosa hauek muskuloen bidez hutsa sortzen dute, komuneko desatazkailu baten antzera. Baina bentosa hauek ez dute atxiketzeko bakarrik balio, bakoitzak ukimeniko eta zaporeko milaka zentsore desberdin ditu. Baina zer esan nahi du honek? Beso bakoitzak bere kabuz usaindu zaporea daztatu eta ingurunan kamuflatzeko gai dela. Beste modu batera esan da, olagarroak 8 garun txiki independente dituzte, eta hauek garun nagusi batekin lotuta daude. Antolaketa horri esker, gizakiontzat ulertezina den adimen eta mundua ikusteko modu erabat konplexua dute, ia estralurtarrak balitz bezala. Horregatik galdetzen dizuet, olagarroak benetan lurrekoak aldira, ala estralurtarrak ote dira? Marrazuek odol tanta bat usaintzen dute kilometroetara? Ez. Hollywoodeko pelikulek marrazo giza jalez bete dute pantaila handia. Pelikula horietan, marrazoek gizakearen odola kilometro askotara usaintzen dute, eta handoaz erasora. Baina hori, fisikoki ezinezkoa da. Egia da, marrazoek usainmen oso ona dutela, baina baditu mugak. Marrazo batek odola usaintzeko, odol arrastoren bat iritsi behar da bere usainmen errezeptoreetara. Itsaso zabaleko ur masa handian, odol tanta bat hainbeste diluitzen da, ezen ia ezinezkoa egiten baitu, kilometro batera detektatzea. Ikerketek erakutsi dute marrazoek 100 milioi ur parteko odol parte bat detektatu dezaketela. Hau da, igerileku olimpiko batean tanta bat usaintzea bezala da, baina kilometro batera ezinezkoa da. Beraz, pelikuletako marrazoen gaitasunak oso urrun daude errealitatetik. Eta lasai, giza odola ez da haien gogokoena. Ongi etorri maitasunaren basora. Gaurkoan gonbidatu bereziak ditugu gurekin. Zure zita toksikoa dela uste duzu? Itxaron Marisorgin bat ezagutu arte. Jaun Andreok, gaurkoan naturako ugal estrategia xelebreenak ezagutuko ditugu. Prest altzodete? Ongi etorri gure saiora. Tinder, Match edo Kosk. Lehen zitan Marisorginak ditugu protagonista. Tina eta Gillo. Aurrera. Ni Tina naiz. Mutil burugabeak maite ditut. Eta afaltzera gonbidatzen banauzu, ziurtatu postrea zu zeu zarela. Ni Gillo, kamikaze maitemendua. Maitasuna batik burua galtzeko prest nago. Esai guzu, Tina. Zeren bila zatoz? Ez alduzu esaten mutiak burua galduta dabiltzela nirekin, nik hitzez hitzartzen dut. Dena emateko prest dagoen arra nahi dut. Jarrai dezagun. Ea, Gillo, eta zu, zeren bila zabiltza? Bizitza topera bizitzen duen gaztea naiz. Enaiz ez ere beldur. Nire helburu bakarra bikotekidea setzea da. Emakume boteretsua goztatzen zaizkit, indarrez hartzen zaituzten horietakoak, eta
eme horren masaiezurrek zoratzen hau. Askida, Gillon, mila esker, argi geratu da. Ea ba, ikus dezagun lehen bikotearen batera garritasuna. Match! Marisorkinena etzen afari arrunta izan, zita-zitala baizik. Hauxe dugu sexu kanibalismoaren adibide garbiena. Gillo berezkoa zuen ausardia zurbildu zitzaion Tinari, baina, ara, kopularen une gorenean, Tinak Gilloren burua ebaki eta astiro mastekatu zuen kupidari gabe. Hortxe zeuden, Gillo, Tina. Gillok burua galdu zuen Tinagatik, eta hala, kamikazaren buruak proteina dosi extra eman zion emeari. Gainera, sinestezina badirudi ere, Gilloren nervio-sistemak ez zuen etxi, eta ganglio torazikoen erreflexio mekanismoek estalketa mugimenduak mantentzea ahalbidetu zioten. Hori dela eta, Gilloren heriotzak ez zuen ugalketa eten. Bitxia benetan Marisorkinen estrategia evolutiboa, maitasuna, traizioa eta afaria, dena menu berean. Ea hurrengo animaliek zorte hobea duten. Jo, gari dut izena, denetari naiz eta denetan ebiatzen dut. Apa, nik Karol naiz eta nik argi daukat. Maitasuna itxaskorra bada hobeto. Gari, labur, zeren bila zatoz? Nire hormona bombardaketa jasango duen bikotekidearen bilan ator. Gaur gauean nire maitasun dardoa jaurtiko diot paretik igaratzen den lehenari. Eta gure mukiak beterako naztuko ditugu. Zoragarri. Eta zu, Karol? Ni? Nirekin orduruz eskribilduta egongo den norbaiten bila nabil. Enabil amoiozko historia iragankor baten bila. Nire muki arrasta betirako jarraituko duen bikotekidearen bila baizik. Eta badakizu, une hori dute txalibre. Ikus dezagun barraskilo bikotearen batera garritasuna. Match! Gari eta Karolenak amoiozko historion motel eta gozoa zirudien, baina egia esan, ez usteko bana prestatzen ari zitzaien elkarri. Biak hermafroditak baziren ere, biek nahi zuten kumeen aita izan. Izan ere, ama izatea biologikoki garestiagoa da, arrautzak garatu eta erruteko energia inbertsioa handiagoa baita. Bapatean, Garik maitasun dardoa jaurti zuen. Espikula horrek Karolen barne organoak manipulatu zituen, eta horri esker, Gariren espermatoforoa Karoli transferitu zion. Maitasun dardoaren mukiari esker, Karolek ezin izan zituen Gariren espermatozoideak kanporatu. Gariren plana perfektua zen. Karol bere kumeen ama izatera behartu zuen. Baina Karolek, amore mangabe, berdin erantzun zion bere espikula jaurtiz. Azkenean, biek errun zituzten arrautzak. Barraskilloen zita dardo jaurtiketa eta muki borroka izan zen. Eta orain, maitasun dardoetatik, amoiozko ziztadetara. Opa, binen naiz, errege bardetako printz urdina, eta erreginaren bilen atot. Kaixo, ez ditzu nauzu, eta maitasunaren erreinuan neu naiz bihotzen erregina. Primeran, ea da binat, zure burua aurkeztu ezazun. Ba, erlamandela zaila naiz, bakezalea, eta... Eta zaletasunik? Naiz abaraskatik asko ateratzen, oso etxezalea naiz. Ene bada, hori erlamandona gia. Bueno, eskerrik asko binat, ez ditzuren txanda. Ni naiz erreginetan erregina, milaka jarraitzei ditut ene zerbitzura. Neu naiz abaraskako Andre eta Jabea. Primerako influenzerra naiz, eta nire mailako erlamandaren bila nabil. Naiz edo zerekin konformatzen. Mila esker, maiestate. Ikus dezagun erle bikotearen batera garritasuna. Kosk! Estitxurena etzen arrotasun kontua izan, zientzia baizik. Estitxuk partenogenesi arrenotokoa deituriko mekanismoari ekin zion. Bere obozitoak ernaldu gabe garatzen utzi zituen, binaten gameto arren beharrik gabe. Horrela, arrautza haploideak errun zituen. Hau da, kromosoma sorta bakarreko arrautzak, aitarik gabeko bizitza. Meiosi bidez sortutako arrautza horiek zatitzen hasi ziren, eta erle berriak jaio ziren bertatik. Eta hau izan da guztia gaurko Tinder, Match edo Kosk saioan. 3 zita eta 3 ugal estrategia ikusi ditugu. Gillo eta Tinak match egitea lortu dute, baina Gillok garesti ordaindu du pasioa. Karol eta Garik match likatsua lortu dute hermafroditismoari esker. Eta ezin ahaztu estitxurin partenogenesia. Gaurkoak eman du berea. Kontu zibili zuen hurrengo zitan. Ez da deia azkena izan. Onzientzia lehiaketako bideorik onenak 5 epaimaikideren artean aukeratzen dituzte. Beraien azken bilerara gerturatu gara, hautaketa prozesu hori nola egiten duten ikustera. Kristina Tapia Euskadiko Filmategiko komunikazio arduraduna da, aurten taldera gehitu den kide berria. Nik uste dute epaimaia nahiko orekatua dagoela, badaude pertsonak adituak zientzian eta gero beste pertsona batzuk igual komunikazioan edo pelikuletan. Eta nik uste dut oso ekarpen zehatzak eta bereziak egiten ditugula bakoitzak eta nik zentzu hortan igual beste ikuspegi bat edo beste enfoke bat eman diot eta ez dakit nik uste dut gustora gelditu garela denak.
Lan handia izan dute epaimaikideek 16. edizio honetan parte hartzearen errekorra gainditu baitute. 16. edizio honetan azpimarratzekoa da gure errekorra gainditu degula. Inoiz ez ditugu hainbeste bideo jaso eta aurten guztira 114 lan jaso ditugu. Beraz, lan ederra epaimaikideentzat. Eta 114 lan horietatik ere, bi herenak euskaraz jaso ditugu. Hori ere sekula gertatu gabea zen. Horietako asko 18 urtetik beherako gazteek eginak. Kalitatezko lanak eta jakin minez beteak. Deitu dit atentzioa badagoela kezka zientziaren inguruko gaietan, horrek poztu nau, ikusteak batez ere gazteak badutela gai honekiko kezka bat eta jakinmin bat, eta gero badire gai batzuk errepikatu direnak, adimen artifiziala, mugikorrak daukan eragina gugan, berdintasuna, eta nik uste dut kezka horiek gizartearen kezkak direla eta gazteenak ere bai, eta hori interesgarri iruditzen zait. Hola. Antes de empezar a ver este vídeo, vais a necesitar unas gafitas como estas. Bideo irabazle bat sortzeko gakoak argi dituzte. Gai interesgarri bat hautatzea, modu originalean kontatzea, istorioa ondo biribiltzea, eta noski, azalpen zientifiko zuzenak eta argiak ematea. Baina ez da hain erraza onena zein den erabakitzea. Iritziak eta balorazioak mahai gainean jarrita, lortu dute aurtengo divulgaziozko bideo onena izendatzea. Gure bigarren garuna, estetako mikrobiotaren botere ezkutua izan da. Dakigun bezala, pertsona bakoitza bakarra da munduan eta beraz, baita bere mikrobiota ere. Adostasuna izan dugu epaimaikide guztiok, izan ere, bideo oso borobila da, ez? Alde batetik, lantzen duen gaia, gaurkotasun handikoa da, oso interesgarria da, iruditzen zaigu, jende askok gustora entzungo duen zerbait dela, eta asko ikasiko dugula bertatik, edukia, irudiak, lokuzioa ere bikainak dira, eta genero ikuspegiare ikutzen du, eta hori ere oso interesgarria iruditu zaigu. Beraz, zorionik handienak gure partez. Ziur noizbait entzun duzula este floraren berri, baina baltzenekien izen zientifikoa este mikrobiota dela? Flora hitza lehen erabiltzen bazen ere, gaur egun badakigu bakterioez gain bilioika virus, onddo eta beste mikroorganismo batzuk ere baditugula gure esteetan. Bitxiena da biztanle txiki horiek eragina izan dezaketela gure energian, goko aldartean eta gorputzak estresari erantzuten dion moduan. Nola liteke hain txikia den zerbaitek hainbeste botere izatea gure bizitzan? Gure bigarren garuna, esteetako mikrobiotaren botere ezkutua. Este mikrobiota oso garrantzitsua da gure osasunerako. Horregatik, zeinbait zientzialarik organo ezkutua deitzen diote. Elikagaiak digeritzen laguntzen digu, gure sistema immunologikoa erregulatzen du, eta gorputzaren serotoninaren 90% sortzen du, zoriontasunaren hormona. Hori gutxi balitz, gure esteak ere badu bere nerbio sistema propioa, 500 milioi neurona baino gehiago dituena. Neurona sari horri esker garunarekin lotura zuzena du, este garun ardatza deritzonaren bidez. Estea gure emozioekin eta estresa kudeatzeko moduarekin hain lotuta dago, bigarren garuna deitzen zaiola. Esperimentu batean, zientzialariek antsietatea zuten saguen mikrobiota lasai zeuden saguetan transplantatu zuten, eta sagu lasaiak antsietate zantzuak erakusten hasi ziren. Horrek frogatzen du mikrobiota desorekatu batek digestioari ez ezik, gogo aldarteari eta osasun mentalari ere eragin diezaiokela. Dakigun bezala, pertsona bakoitza bakarra da munduan eta, beraz, baita bere mikrobiota ere. Dena den, aniztasun horren barruan, desberdintasun argiak daude gizonezko eta emakumezko pertsonen mikrobiotaren artean. Sexu hormonak, ziklo menstruala, haurdunaldia eta menopausia bezalako faktoreek funtsezko eginkizuna dute gutako bakoitzaren bakterio osaeran. Desberdintasun horiek zuzeneko ondorioak dituzte digestio osasunean, eta horregatik emakumezkoek sarriago pairatzen dituzte este suminkorraren sindromea edo urdaileko ondoeza bezalako arazoak. Hala ere, mikrobiotari buruzko ikerketa gehienak eredu maskulinoetan egin dira, eta horrek esan nahi du digestio tratamendu asko ez daudela emakumezkoen beharretara egokituta.
emakumezko asko digestio sintomekin joten dira medikuarengana, adibidez, antura, sabeleko mina edo digestio zailekin. Baina kausa organiko argirik aurkitzen ez badute, arazo horiek estresari eta antsietateari egozten ohi zaizkie, eta gomendio orokorrak jasotzen dituzte, hala nola probiotikoak hartzea edo dieta zaintzea. Egia da aldaketa horiek askotan lagungarriak direla. Zuntz, probiotiko eta prebiotiko ugariko dieta bat jarraitzeak, hala nola jogurta, kefirra, barazkiak eta frutak jateak, oreka osasuntzu bat mantentzen laguntzen digu. Estresa murriztea, ariketa fisikoa egitea eta ongi lo egitea ere funtsezkoa da. Baina batzuetan horrekin ez da nahikoa, ez baita arazoa errotik heltzen. Kontua da estresaren eta mikrobiotaren arteko harremana noranzkobikoa dela. Estresak hesteari eragiten dio, baina mikrobiota desorekatu batek antsietatea eta depresioa ere areagotu ditzake. Horregatik, estresa bakarrik tratatzen badugu mikrobiota ikertu gabe, ez gaude arazoaren zati garrantzitsu bat kontuan hartzen ari. Zientziak oraindik deskubritzeko asko du, eta naiz eta gure mikrobiota zaintzea neurri handi batean gure esku dagoen, digestio sintoma iraunkorrak badituzu, ez zaitez erantzun zehaztu gabe batekin konformatu. Ikerketek aurrera jarraitu behar dute diagnostiko zehatzagoak eta pertsona bakoitzari egokitutako tratamenduak eskaini ahal izateko. Ikusi ahal izan dugunez, este mikrobiota oraindik ere misterioz eta aurkikuntza interesgarriz beteriko arloa da. Bakterio txiki horiek gure digestioan, gogo aldartean eta osasun mentalean eragiten badute, zertan gehiago eragin lezakete. Zientzialariak mikrobiota kaltetu bat erreparatzeko moduak aztertzen ari dira. Etorkizun handiko adibide bat mikrobiota fekalaren transplantea da. Prozedura horretan, emaile osasuntzu baten mikrobiota gaixoari transferitzen da prozesatutako mikrobiota daramaten ahozko kapsulen bidez, hesteen oreka berrezartzeko. Tratamendu hau heste infekzio batzuetan antibiotiko tradizionalak baino eraginkorragoa dela frogatu da. Agian medikuntzaren etorkizuna barruan daramagun unibertso mikroskopikoan dago. Batek daki? Honen bestez, On Zientzia bideo lehiaketaren divulgaziozko lan onenaren saria 3.000 euro eta klaketa jasoko duen lana hauxe da. Gure bigarren garuna, hesteetako mikrobiotaren botere ezkutua, Jurena Carrero egilearena. Txalo bero ba. Batez ere, nahi dudana da bideo hau balio izatea, erakusteko zein garrantzitsua den emakumezkoen desberdintasun biologiko eta hormonalak kontuan hartzea ikerketa hauetan. Zorionak Jurena Carrerori eta On Zientzia bideo lehiaketaren 16. edizio honetako gainerako irabazlei. Baita parte hartu duten guztiei ere egindako lanagatik. Ikusi duzuenez, urtez urte gehiago dira parte hartzaileak. Irabazleen pozarekin amaituko dugu gaurko saioa. Badakizue, urtero antolatzen dela zientzia divulgaziozko bideoen lehiaketa hau. Eta parte hartu nahi izan ezkero garaiz zabiltzate ideia bat bilatu eta bideoa egiteko. Baina ez lokartu, urtebete berehala pasatzen da eta. Zientzia zabaltzeko bideo honetan muga, imaginazioak jartzen du. Beraz, astindu garuna eta anima zaitezte. Gonbidapen horrekin uzten zaituztegu gaurkoan. Datorren astera arte, agur!